krisi egoera honen aurrean, pertsonak dira gure lehentasuna. Horregaitik, koronavirusaren ondorioei aurre egiteko, udaletan herritarren alde hainbat neurri hartu ditugu. Enpleguaren defentsan, kontratute dozen enpresakaz berbein dugu, langileak eskaleratutako. Erabaki importante hartu dugu, gure langile guztiak etxera bidaltzea eta handik lan egitea. Herriko eskola bat gaitu dugu, ospitaleak leku gehiago behar izan ez gero. Gu langabetsu, nagusi eta ezin duen behar izenai jarraipen zuzena egiten diegu. Indarkeria matxistaren biktimak izan daitezkenak laguntzeko neurriak hartu ditugu. Herriko beletze elkarteagaz batera, bolondre sarea eratu dugu behar da benari errekaduak egin eta 70 urtetik gorako pertsonei telefono deiak egiteko. Elikagaiak eta oinarrizko produktuak etxeetara eramateko herritarren sare bat sortu dugu.